Kaixo, gaurko elkarrizketari hasiera emango diogu, esan bezala, Gorka daukagu gurekin, Sin Mala Intención musika taldeko kidea da, eta bere bigarren diskoa grabatzen ari dira. Kaixo, Gorka, arratsaldeon? Kaixo, arratsaldeon, bai. Zer moduz? Oso ondo. Bai, gustora. Sin Mala Intención musika taldeko kidea, esan bezala, eta bigarren diskoa grabatzen ari zarete. Apirilean esitzen duten grabaketa, eta tartean zaudete. Zer moduz du grabaketa? Esan bezala, apirila erdialde bukaeran hasi ginen, eta bukatzea. Grabaketa, ja laister, datorren astean ziurreni ja nasketekin hasiko geha, diskoan nasten, eta gero datorren prozesu guzti hori pasterizazioa eta diseinua, erabaki nola atera, zen formatutan eta hori. Lan asko izan duzute egun hauetan? Bai, azkenen produktua ateratzen denean, lan guztia azu egiten zaizu, baina aurretik dagoen lan guzti hori komposizioa, moldaketak, musikariekin harremanetan jarri, estudioa bukeratu, produktorea hori dena hor lan asko da, eta grabaketa prozesua lan asko dago hor. Baina oso divertigarria eta oso gustua da. Oso ongi. Oiartzungo Lezoti estudioan izarete grabatzen, ez dakite igual ezagunak dituzuten bertan eta horregatik aukeratu duzuten edo fama daukalako? Bai, ekoizlea nire laguna da, Gorka Urra diskoa produktorea bera da, eta berak estudio horretan egiten du lana. Orduan, nik ez nuen estudioa ezagutzen, baina oso estudio hona da, jartzen den dago, Lezoti estudioa eta oso gustora. Ezagunak izanez, tratua beste moduko izango da. Hori da, gaina musikari oso onak dira, mundial. Oso ongi. Lehen komentatu dugu, pixkat, abestiak zuk ekoiztu dituzula, ezta? Bai, proiektua nerea da, nahiz eta Sin Mala Intención izena jarri, proiektua nerea da, eta letra eta musika guzti nere dira. Disko honetan berzio badago, baina bestela abesti guztia nereak. 10 abesti guztira, ezta? Aurreneko diskoan 10 abesti, honetan 11. 11. 10 nere eta 11 bat berzio bat gara. Eta nola tu zaizkizu 10 abesti guztira zuri bakarrik? Azkenen nire espresatzeko modu bada bestiak egitea, orduan niretzako erresa lan asko dago, horren hartzean. Gaina ez dut zer gauza publikatzen, gusta ezait, bai letrak eta bai musikak kalitatea aukitzea. Baina bat sortzen da, gero beste bat. Nolakoa da abesti bat sortzeko prozesua? Ideia bat tututzen zaizu edo zerbatetan fikatzen zara eta idazten ez zara? Esan bezala, nire espresio modua da, orduan nik beti esaten dut edonork bere egunerokoa idazten duen bezala, nik abestiak sortzen ditu dela, ez? Eta horrela da, ia beti letra batekin hasten naiz, hori bai. Ideiak apuntatzen ditu, depende ze nun nagoen baita ere, ez da beren etxean egotea eta abesti bat egiten hastea edo kalean egotea edo lanean, eta zehose buruatu zait, puntatuko dut paper batera edo mugikorren eta gero landuko dut normalen letra eta gero musika sartzen da. Badaude salbuespen batzuk disko honetan, baina orokorrean horrela da. Eta kideek ere zure ritmoa jarraitzen dute edo zuk beraiena? Ez, nik abestiak egiten ditudanean grabatzen den ere etxean, referentzi moduan, bidaltzen dizkiet, eragusten dizkiet eta orduan jazten gaia moldaketekin eta. Sintonia hona daukazute horrela? Bai, gaina lagunak geha, erresa da horrela. Esan dut zara, lanare aipatu duzu. Bai. Nolakoa da zuen kasuan lana eta musika taldean arteko denbora uztartzea? Ez da batera erresa. Hori koordinatzea. Azkenen proiektuan ere da, baina adibidez, orain grabaketekin gaude eta erresagoa da, baina kontzertuak eta lortzerako garaian denen agendak lotu, hori oso zaila, eta hori ere nik egiten dut, orduan. Baina azkenen lortzen dugu nolabait. Azkenen gure lanak poltsikoa betetzen dugu, baina musikak bihotza, ez? Orduan hori da gure guztia zaiguna, orduan. Azkenen erresa denbora arteatzea. Esan duzun bezala, orain ja nahasketekin zaudete, baina hala ere oraindik ere prozesu luzea da, nahasketak ere denbora asko ematen du, eta gutxi gora bera udazkenerako diskoa ja... Gustatuko litzaidak egola izatea. Iraian ekan pentsauta ziurrenik agian urria izango da, baina hortik izango da bai. Hortik. Baina uste baietz. Hortuko dugula. Denbora izango duzute, edo oraindik ere ikusten duzu... Ni uste baietz, diskoa
Ja, grabatuta dago ia, gitarraren bat falta da, perkusioren bat edo, baina bestela ja grabatuta dago. Orduan ja hortik aurrera datorren prozesua ja nasketak eta hori ja erreskungo da, ja zaiena eginda dago, orduan bai. Baina uste baietz. Oso ongi. Komentatu dugu, bigarren diskoa dela, eta lehenengo diskoa esas cosas izan zen, duela 3 urte argitaratu zenuten. Esango zenuke, bigarren disko hau estiloa mantendu duela edo gehiago sakondu duzutela estilo horretan? Nik azkenen ere estiloa daukat, baina dala barrok da autor inguru horretan beti. Dago kantautore musika, dago rock and rolla, dago blues, disko honetan ere country kutsua duen abesti bat ere badago, baina bai azkenen nik estilo bat daukat, eta hori ezin dut aldatu. Ni uste disko hau pixka rockeroago dela, hori bai, abestia konposatzeak irako garaian kontuatzen itzan. Ni uste dela baita ere, aurreneko diskoa eta gero, egin genuen jira horrengatik dela, ez? Azkenen musikarekin eta egotea pixka kutsatzen zaitu ez, eta idaztereko garaian nik uste pixka rockeroago atera dela. Baina bai, estilo aldetik ez da oso diferentea aurreneko diskotik. Eta estilo konkretu bat lantzea gustatzen zaizu edo pixkater ere esperimentatzea? Esan bezala, beti rock kutsua duena, baina gustatzen da blues puntxu bat ukitzea besti batzuk, besteek rock and roll garbia edo argia. Badaude baladak oso kantautore balada direnak, beti inguru horretan ibiltzen ez. Eta musika talderi daukazute referente moduan zuen soinua ateratzerako orduan? Bai, nahi azkenen gustatzen zaizkidan artistak dira, gazteleraz idazten duten artistak, Joaquin Sabina adibidez, edo Fito Cabrales, Platero Itulo, Rodríguez, Ariel Roth, Calamaro, Kiko González, Zemeclan, holako estiloa gustatzen zaitu eta holako artistak. Orduan soinu aldetik ere gustatzen zait hortik jutea baita. Eta taldekideek ere zure gustu berdina dauzkate edo? Bai, gustatzen zaila egiten dudana, beraz, horrekin konformatzen naiz. Gero beraiek beste taldeak dituzte eta beste estiloak eta hori, baina bai, gustatzen zaila egiten dudana, orduan gustora nago horrek. Azken pinean horrela da talde baten esentzia ezta? Bai, beraiek gustua daude erekin, eta ni beraiekin orduan. Eta niretzako ere hori, ze azkenen musikari oso honekin jotzen dut, orduan, niretzako hori bada. Nire musika gustatzea eta nerekin jo nahi izatea. Pizkat gaia aldatuz, esan dugun bezala lehen, Laster diskoaren izenburua, portada eta biraren datak argitaratuko dituzute, ezta? Zeo zer komenta dezakezu primizia moduan? Primizia moduan, esango izuet diskoaren izenburua Cuando llueve demasiado izango da. Oindekan ez dugu publikatu, baina bai izango da izenburua. Eta diseinua iaia ere eginda daukat. Portada eta hori dena eginda daukago baita ere. Multiversos pizka bat. Bueno, ez hori enpresa batekin, baina eginda daukagula, esan nahi nuen. Bai. Oindekan ezin dago erakutsi baina. Eta bira potentea izango dela uste duzu, edo gutxinaka? Aurreneko oso zaila da kontzertua lortzea, oso zaila da. Eta kontzertu duinak lortzea, orduan saiatuko geha. Aurreneko diskoakin 27 kontzertu egin genituen, 2017 artean, eta disko honekin gustatuko litzaiguke Euskal Herritik ateratzea. Madrid aldea edo gustatuko litzaiguke, saiatuko geha. Eta, zuk adibidez, utuzen zait, galdera da musikari egiterako orduan, zer gustatzen zaizu gehiago, sala txiki batean, osatu batean jotzea, jende gutxiren aurrean, edo ja estenatoki handi batean? Egia esan ez da aukera asko duki estenatoki handi batean jotzeko, festival batean edo jo dugu, hori bai, baina gustatzen zaiguna da areto, soinua ondo zaintzen duten aretotan jotzea, ez edozein tabernatan. Hori ere egin dugu eta ez zu soinuan ateratzen, eta guri gustatzen zaigu asko soinua bazaintzea, ez? Orduan hori gustatzen zaigu, akustika ona duen lekutan jotzea. Eta etorkizunari begira, nola ikusten duzu taldearen etorkizuna momentu honetan? Nola, nire proiektua dan, eta nik abestiak sortzen segiko dudanez, proiektuak aurrera jarrituko du, hori ziur.
Bai, proiektua ni uste betirako dela. Bai, gero zer arrakasta edukiko duen edo ez, hori ezin da jakin eta oso zaila gainera. Baina, bai, taldeak aurrera jarrituko du, diskoak aterako itxego, kontzertuak emango itxego, hori ziur. Oso honi Gorka, mila esker etortzeagatik, sortu nahi dizu diskonekin eta ea kontzerturen bat emendikan egiten dituzuten. Eta ateratzen dugunen diskoa, ikusiko gara berriz. Oso honi, mila esker. Zuri, esker asko.